Egunon, Elisabet deitzen naiz, Ainoakoa naiz eta arpa jotzen dut. Ni eki naiz, endaiakoa eta altoa jotzen dut. Ni Bilan naiz, endaiakoa naiz eta flauta jotzen dut. Naroa izena dut, ahnegikoa naiz eta klarineta jotzen dut. Musikan hasi niztipidanik, Garaziko Ipajalai musika eskolan, eta geroztik hautatu dut klarineta 9 urterekin, parata izan baikenuen musika tresna desberdinen entxeatzeko. Musikak badu parte handi bat hartzen duen bizian, anitz maite dutan arte bat delako eta beste mundu bat edaratzeko posibilitatea maiten baitu nun baiten ebustaz. Ni aitak proiektu didate, ze mundu hau ezagutzen zuten. Eta 7 urterekin hasi nintzen, eta gero flauta kreatu eta hori. Nik ere nire aita musikaria delako eta duela 8 urte hasi nintzen. Nik hautatu nuen arpa 7 urterekin, aitari esker, eta musika jotzen dut eta komposatzen. Eta maite dudana musikan da besteekin jotzea, jendeen aintzinean, musika partekatzea, eta ere deskubritzea musika, nahi dut kompositoreak, artistak, estilo desberdinak eta abar. Ebe biziki untsa pasten da, giroa ona da, kasik 60 ikasle gira, eta lantzen dugu atope egunero, izanen da Brahms, Berlioz, Smetana, eta Satie, hori da. Nire lehenengoa da, eta lagun asko egiten dira, ondo pasatzen da, eta bai, hasieran gogorra da, ordu asko direlako jotzen, baina azkenan osangi pasatzen da. Ez, baina ez dut asko, baina asko maite duena hemen da jendea ezagutzea ere. Ez da bakarrik jotzea da sozialtasuna, ez dakit. Lehen aldia da ikastaro horretan parte hartzen dutela eta biziki untsa pasatzen da. Atxe maiten dut biziki interesgarri dela, parada bat delako kontserbatorio desberdinetatik heldu giren musikarekiko itugune realitate desberdinen jenden arteko ezagutza horien egiteko. Eta beraz momentu biziki polit bat dela ezan nezake.